Bale, barriro, oine justo, kulintziara ikastolatik, pare bat irakase dutu dutenez, eurek pentsau dabe, Galdakako musika eskolakoa izbotza artureri peintzet, alkarra zeitxie. Bai, tobi aurkezpena preparaute, ba, bera da Nekanezu Bizarreta eta da Gorkut Hezkuntzakoe, eta bera da Idoia Abizena, Sopelana, eta da Plastikakoe. Bale, orduen, egingo da aurkezpena alkarregaz, gero, musika eskolakoa izango da hirugarrena, eta hirurek amaitxo hostien, eukiko dozu eukeri, galderak eta itxeko. Bai? Eta gero amaitik, ba, bueno, posti batzuk emango dutzu egu zaurretik egin garro duen, eta ia zara beratzen duzu, bale? Ada aurrera neska. Egunon, kudeta, guztiok, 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 eta, bueno, pizka bat zaharrean izan modot, zela izan da, ba, ikak ahiren, ba, esartzen, okurutzen ikastolan. Durango bertan dagoen ikastola da gara, hiru lerroko bat, ba, bine ikastetik gora dugu. Eta 0 eta 16 urte bitarteko ikastola. Itzakain, hasi ginen, hamalau ikasturtean, berritzegunean, ba, eskaintza bat egitzigun Durangaldeko ikastetxe guztiei, ba, azteko esakutzen metodologia. Eta, Jose Ramon Laborekin ibili gara hiru urtetan, ia zaila amaitu dugu formazio hori. Bertan, ba, bueno, lehenengo urtean, egin dozuen hau, formakuntza hau, ezagutuko duzuen moduan, prozesua izaten da, urtean lehenengo aeremua ezagutzen da, aeremuko dinamika izan diren, eta hortik, eskaren zaitu irakasle hori, aukeratzeko bat edo di, da horiek gilara eramateko, horren ostean, ba, beremuan, ba, gauza bera, egin dugu batzuk hartu, da, lehenengo egin dugu ikzontean probatzea, eta gero ja, unitate bidateko baten barruan, ba, iruzpalago egitura, erabiltzea. Gu, ba, bueno, urte hartan, egin duna zan, ba, eremuan, pilota dinamika hartu, eta DBH lehenengo mailako ikaslea guretzako berria direnez, DBH-ko irakasle dutzat, ba, eurak elkarra ezagutzen zuten, baina, bueno, gelan nahaztuta eta datozenez, ba, eurak euren artean behar horretu ezagutzeko, eta gu eurak ezagutzeko, ba, dinamika aproposada zala ikusi genuen, erabili genuen, da egira da, gero behar, arrezkero behar, erabiltzen dugu dinamika bat da, gorputz eskuntza barruan. Bere moan, urte hartan, ba, bueno, lehenengo basen egin probatzen, da, guri erakutzen zizkibuten egiturak, ba, zeruden prestatuta gelan, oiko gelan erabiltzeko. Da, ba, bueno, hasiena, ba, berria zara, ez dakizu zelan, eta apurratu duritasun horrekin, ba, egin duna zan, koiko eran, ba, hartu, eta arloan lan duzitezken eduki teoriko batzu, ba, egokitu modu horretan erabiltzeko. Eta modu horretan, urte hartan adibidez, ba, prestatu gendu, ba, bat bildoa erabiltzeko, ba, galdera batzuk, eta ikasleek lan duzuten, ba, eduki sorta hori, ba, praktiko bilatzen ari ginera, ba, modu teorikoan. Baina, bueno, honek basteko estelako berrikuntzari. Tokatu zanean, egitea ia unitate didaktiko bat, ba, bueno, momentu hartan DBH bigarren mailan aerobika lantzen ari ginen, eta, bueno, hor bilatu genuen modua, ba, egitura batzuk bertan egokitzeko. Hori da gero, amaieran azalduko den unitate didaktikoa, eta ba, bertan hasi ginen erabiltzen bat bilaua, ondo zetorkigun lan dugu nahi genuen erako, oso ondo gokitzen zen egitura bat zen, eta ondo funtzionatu duena gainera. Orduan, ba, hori izan zen egitua, eta baintzat, momentu hartan, urretzako bat berria zen, eta bilatu genuen modua hori izan zen. Zer muratu ginenean, kuriosu da, baina ikastetxean ikasketa kooperatiboan hasi ginen 7-8 irakasle eta modu bolondresean. Ba, momentu hartan beste proiektu batzukin eta ari ginen, eta ba esan behartu inor, eta ba, nahi zuen jendea sartu zen, eta sartu ginen hor, hain bat munden tutorez ginena. Ba, momentu hartan, eskatzen zitzen egun ekipo kromatorrean batea, gela batean, eta, bueno, okeratu behar tutorea ikasketa kooperatiboan ez egoen gela bat, eta hiru irakasleren artean, hiruroke elartan erduten genuen, ba,
egin gendun da zan, ekipo plana da horre eran. Eta, bueno, ba, hola ni lortu gendu guk, ba, ekipo plan bat, ba, martxan jartzea, ze gero, arrezkero be, esperatutu ere izan, eta, ba, bai, jarraipenak egin ditugu, eta egin ditugu bestelako gauza, baina, hola, ekipo plan bat guk gidatuta horre eran batea, ba, hortxe, bakarrik, lortu gendu. Bigarren urtean, ja, zen dugu ikasturtea apur bat, esaten gendu, bueno, nahi badugu ikasketa kooperatiboarekin, beretan murgildu eta arloan sartu, ezin gara mugatu bagai teorikoak ero lantzera eta idatzi lantzera, hartu, bilatu behar dugu modu bat, ba, egiturak eta txertatzeko beste era batera. Hau da, egiturak egokitzeko arlorako gure ohiko jardunerako. Eta orduan hasi egin guzua probatzen. Ba, bueno, egin genituen egin bat aproba, batzuk horretatzen ateratzen ziren, beste batzuk eskazago. Beti behar, egokitze hori, ba, bi prebizatan oinarrituta. Ba, batetik, ekipoetan, ikasle taldetxoetan, guztiek parte hartzea, ba, posible egiten zuen eran, moldatu barko benura egin hori, eta bestetik, euren arteko, ba, interazioa egon batzala, azkenean hori da egituren oinarria, bueno, hori mantenduz. Eta horrekin, ba, bueno, hain bat gauza probatu genituen, eta eroia ikusiko duzu, ba, batzu bia egon kortu direnak. Eta momentu hartan, ba, berriro be, unitate didaktikoa gian martxan jartzerakoan, ba, bueno, aerobikekoa jarraitu mendu mantentzen, eta pixka bat, ja, gauza gehi osatu genizkion, eta osatzen joan ginen. Beste unitate didaktiko bat erabilien du momentu hartan, eta hemen ja esan zitzaigun, ba, egitura konplexuren bat probatzen saiatzeko, eta horre lehen urratzen dura ingenun jakintzuen taldea erabili genuen, bi unitate hauetan. Eta ja, hirugarren urtera, iazko ikasturtera egin ginean, ja, baditugu, bueno, hainbat egitura probatuta aurretik, eta momentu hirugarren urtera eta gaur egun ere, ba, horietako batzuk ja, erabiltzen ditu. Ba, bat adalen eipatu dudan la pelota dinamika. Gero badago, badirikaz, beroketa egiten dugunean, bilatu dugu moduak, bueno, horri bilakarria izango ditzatekena, bilatzez egin barik, ahoz, ikasleek, ba, proposatuz taldearen barruan ariketak egitekoa, eta egin hori, badago, bideo bat ikusteko ba, zein modutan egiten da, oso modu simplea da, eta ba, ondo funtzionatzen duena. Ikasle batek, beste, proposatzen dira ariketa bat, azaldu egiten dira, eta gain azaldu ondoren, guztiek egiten dute ariketa hori. Zeren dira, mugikortasun ariketa simplea berorreta baten egin daitezkenak, baina, bakoitza bat proposatu, eta oso ondo funtzionatzen duen gauza bada, jartzen ditu denak bat abestera egosak azaltzera, kosta egiten zaia, hasieran duen joera izaten da, aurrean jarri egin eta batorreko dira atzatik, eta esan egin behar zaio egin da berriro, ba, azaldu egin behar dutela ariketa, eta beste egin esan egin behar dutela, beniz da oso simple izan ariketa hori, eta oso ondo funtzionatzen duen egin duen gauza bada. Honen ondoren, batzutan bai, estatutan ez, baita ere egiten dugu modu berdinean, jasartzen dira gurean, egoten baita ere, ba, batuitzak osatzen dire beste ikusaketa bat, eta beste egin egin dute. Orduan, hau, beti ere ez dugu erabiltzen beroketa mota hau, ba, beste jolas batzukin eta beharitzen gaterako, baina maiz erabiltzen dugu era bat da, eta oso ondo funtzionatzen duen. Baita ere, bueno, badeko guia esarrita, lehenengo mailan, bigarren mailan, ikasturte hasieran eta maileran proba fisiko batzuk erabiltzen ditugu, ba, saio bat edo bitan, pixka bat duen, eurek dituzten gaitasun fizikoen gaineko hausnarketa bat bultzatzeko. Eta hori, irakurketa partekatu da ditzen dugu, baina, bueno, azken batean da, hartzea, lau zeregin, ba, batek proba egiten du, beste batek proba hori betetzeko, ba, baldintza betetzen direla ziurtatzen du, beste batek neurri hartzen du, eta beste batek erakuntatu. Eta gero egiten dukena da, aldatu, eta bakoitza pasatzen da beste zeregin batetik, eta laurak ba, zeregin guztietatik pasatu bat. Horrela egiten ditugu hiru froga desberdin, ba, malgutasunekoa, abiadurakoa eta saltoa gaitasuneko beste bat. Badago unitate didaktikoa, bigarren mailan egiten dena, ba, malabarean lantzen ditugu, eta malabarean landu aurretik, ba, pelotak, bertan erabiltzen ditugunak, gehiago sortzen ditugu.
hori, pixka bat igual plastikako atalean sartzen gara, eta gela eskatzen diogu Idoiari, plastika kogelan egiten dugu. Eta bertan, malabarak helduta hori sortzeko, egiten dugu bat bidau gara egitea. Lehenengo bakarka bakoitzak, bakartzen dituzte logo batzu, eta logo horiek prestatzen ditu bakoitzak, berak, gero biren artean prestatzen dituzte olako, bueno, bokailuak erabiltzeko plastiko horrekin, olako kontzatxo batzu, alpistez betetzen dituztenak. Eta gero, kontzatxo horiek, ba, bi pertsonak globoa zabaldu, zer, niko kostatzen da sartze horrekin, bi zabaldu eta beste batek sartze horrekin, ba, bueno, denen artean eratzen dituzte hiru pelota horiek. Ematen du denbora asko ematen duela, baina saio batean guztiek hiru pelota egitea lortzen dugu. Eta gainera niko gustatzen zaidan gauza bada, ze beti saiatuko da bataren bat bera bakarrik egiten, eta konturatzen dira globoa zabaldu eta pelota sartzen hasten direnean apurtu egiten zaie gehienetan. Eta beste laguntzarekin, hau da, taldekiren laguntzarekin erraz egiten duten gauza bada. Oso simplea da, baina oso ikusten da, ba, ingurukoen premia hori. Eta gero, bueno, hiru minutuko geldialdia ere, hainbat unitate didaktikoaren hasiera, ba, aurretiko ezagutzak eta ikusteko erabiltzen dugun egitura bada. Eta, bueno, gero ja, hau, ez dugu ikusiko zazkenean da, gero, modu teorikoan zerbait landu behar denean, ba, hor bai, aprobetsatzen dugu, ba, ohiko eran, ba, egitura desberdinak eta sartzeko. Erronka zer izango da, ba, bueno, badaudela duki batzuk oraindik, ez duguna erraz ikusten zelan erabili ginken ikasketa kooperatiboa, eta, bueno, jarraitzen dugu probatzen, eta, ba, gauza batzuk ba, ondo ateratzen dira, beste batzuk esen beste, ba, ditugu beste gauza batzuk erdi probatuta, eta, bueno, joango gara sortzen unitate didaktikoak aurrera gara. Eta orain, erakutzeko dizuet, hau da, aurten landu denera, ze lehengo unitate didaktikoa erabili genuna ikasketa kooperatiboko egitura desberdinik izan zen, momentu hartan, hiru lau saioa gutxiago izan ziren, eta egitura be, igual beste erabatekoak, eta joan gara nero, osatzen. Lehenengo, bueno, hiru minutuko geldialdiarekin, ba, horretik dituzten ezagutzak apur bat ikusten ditugu, gero azalpen ematen zaien eurek dakiten horretatik pixka bat zehaztu egiten dira gauzak, zerra nerolika eta gu unitate didaktikoan zehar zer egingo dugun eta nora iritsi behar garen. Hor azaltzen zaie baita ere, ba, musikaren berezitasunak zelakoak diren eta irakusten zaie, ba, musika kontatzen, ba, erritmoa azkarrago ero motelagoa, ba, pizka zelak oso modu simplean, gaurak jakin dezaten baloratzen, abesti bat aukeratzen dutenean, ba, zenbat eta zenbaki altuagoa da, ba, gehiago kostako zaie erbariketak egitea, edo errezago egingo dutela. Eta gero saio horretan baita ere, bakoitzari ematen zaizkio, erudipeko minorizko pauso batzuk, pauso hauek paper batean daude, irudi batean bidez eta izenekin. Eta gero koloreka zer da egiten dena, ba, lau bat daude taldean, kolore bakoitza izango da, oda, zatkide bakoitza izango da kolore baten ardura du. Orduan, lehenengo esaten zaiena da, hau da dagoena, nik iztien estetika saltzen, eta ia jakin zeinken, erosuna egin zeinken, jakiteko zuiko dagokizun pauso ba, multzo hori, lau dira bakoitzai tokatzen zizkionak, nola egin behar da. Orduan, hasten dira saltzeatzen, saio hau gelan egiten denez, ba, gelan ordena dira hasten dira saltzeatzen, ba, bueno, batzuk igual badakite edo iruditatik ataratzen dituzte. Beste batzuk, ba, bilatzen dituzte internetan, eta horrela egiten da. Lehenengo bakarka, eta denporatxo bat eman dutenean bakarka, jakintzu talde dero sortzen da, talde desberdinetako kide kolore bera duten kideen artean, eta egiten dutena da informazio truke bat, hau no, banik edo bilatu dut azu zein bilatu duzu hori. Ahora egiten da, beste egiten da. Eta hor gai, ja, zalantzaren bat dutenean, galdetu egiten dute. Hau horrela da? Eta, bai, edo ez, pausoren baten izaten dute igual laguntza premia, baina behar dutenean eskatzen dute, eta lehenengo saioan behintzat, zeintzu diren pausoak eta nola egin behar diren, ikasten dute. Eta hori, esatu dana, saio hau, egilan egiten gana da. Eta hortik aurrera ja guztiak egiten dira kanpoan edo gimnasioan. Bigarren saioan ja
berriro elkartzen dira jakin zuen taldeak, eta aurreko egunean, ba ikusi dituzten pauso horiek, benetan musika jarrita, ez hau da, bueno, aurreko saioan egindakoa, gero ez hau eskini. Hori bai. Eta horria ja, hasten dira, hemen daude, ba, bost taldeetako kideak, eta musika bat badago, eta ari dira, eurei dagozkien koloreko pausoak ba, probatzen. Eta musikara, ja, musikaren erritmora egiten pauso horiek. Zer egin goiten dituzte musika gabe, eta edo ja, musikara egokitu ikan dituzte. Hartzen zaizkide musika azkarragoak edo motelagoak, eta ba, horretan aritzen dira. Behin ja, badaukatenean ondo ikasita, bakoitzaren koloreko pausoak, ja, bueltatzen dire duen taldeetara, bakoitzak dagokion ekipora, eta horre egiten bana da, horre irakari bat erabilita, ba, bakoitzak irakasten, lehenengo hasten da bat, irakasten du bere pauso bat, eta egiten dute guztiek. Gero beste batek, bere bat, beste bat, beste bat, beste bat, eta egiten dituzte, ba, lau itzuli ekipo berean, pauso guztiak denek ikasi arte. Ba, hemen ari dira momentu hortan, ba, bat ari da bere pausoa beste irakatzen aia, eta beste atzekaldean beste talde bat, ba, gauza bera egin ez. Horren ondoren ja, egiten da beste saio bat, lehenengo saioan musiken azalpena eman zaienean, azalpena ez da izaten luzea, baina zelan neurtu eta esan zaienean, esaten zaie, joateko pentsatzen eta etxean ja bilatzeko euren gustokoa den musika bat, eta kontatzeko zer moduan egotelagoa edo azkarragoa den. Eta aukeratzeko bat. Orduan, saio honetarako ja, bakoitzak ekartzen du bere musika. Batzuk ekartzen dute penbaitean, hemen aurten egin dugu lehenengoz, esan zaiena da, gelako ordenagailua material arduradunak ekartzeko, eta berari bidali diote ingelesez, edo karri diote penbait batean, bakoitzak aukeratutako abestia, eta saio horretan ja bazituzten talde bakoitzean lau abesti desberdin. Orduan, behin, heltzerakoan, lehenengo gauza egin zutena izan zen, bakoitzak kontatutako, ero bataratako erritmo hori, ia kontaketa ondo egin duen, berriro, bitpasatu da guztien artean, arkatzak ez dira horretik ikantzen da, egiten dutena da, entzun guztien artean, abestia, bakoitza beraldetik kontatu, da gero adostu, hau, nire atera zait, egun da berroi dituela, nire egun da, goita amasei, nik. Eta pixka bat horren artean, bueno, ja kopuru bat adostu dute eta jartzen dute. Eta gero, ja ben, hori egin ostean, ba, eskatzen zaiena da, aurreko gunean erabili dituzten pausoak, aurreko gunean irakaslea jarri ditu musikak, euren musikerekin egiteko eta probatzeko ba, musika hotelagoak, azkarragoa dituzten ez, pausoak, aurreko gunean indakoena, horrean dituzten guztia egiteko musika desberdinak. Hor, ja, ba, bueno, pixka bat, ba, evaluazio horretan gure edukiak izango dira, ba, pausoak badituzte, musika badituzte, eta ja hortik aurrera hasten gara guzti horrekin koreografia sortzen. Eta urrengo ba, hiru saio ematen dituzte koreografia desberdina sortzen egun bakoitzean, desberdin bat. Eta horretarako erabiltzen da bat dira, oso aproposa delako, eskatzen zaiena da, no, azkenean koreografia hartzen duguna bakarrik, hogeita hamabi denborako zati bat egiten dugu. Hori indike, gero horrelako bloke bi edo hiruko koreografia, baina bueno, egiten duguna da, hogeita hamabiko zati bat. Orduan, bakoitzak aukeratzen du zati bat sortzikoa lana, eta gero, behin sortziko hori bakoitza berea baduenean, elkartzen da beste batekin, elkartzen da beste batekin, eta esaten dio batak besteari, ze zati duen. Batzutan, ba, ondo konsiditzen dute, erabaki bat duten bakarra da, ba, bueno, ni egingo dut nirea, gero zurea horren atzetik. Beste batzutan igual oso errepikakorra egiten da, ba, igual konsu antzekoak hartu dituztelako, orduan zerbait aldatzea adosten dute. Kontua da, ba, denbora batean, bakarka zeukana bakoitzak bestearekin adostuta 16 zati bat egitu lan dutela. Eta behin ja, 16 badaukatenean bikote bakoitzak, beste bikotearekin elkartzen dira, da osamera egiten dute, 32 eratu arte.
Orduan, hori eginez joaten gara, koreografia desberdina pixka daude hemen, ordenatu esaten pauso desberdinen erabilera, modu desberdinean, pixka bat memoriaren hartzen hasten dira, ze pausua gogoratu behar dituzte hor hamabiak eta egin. Eta behin, hori eginez ondoren, egun batean ja eskatzen zaiena da, bila urrengo saioan sortuko dugula, euren inaugurazioa mailako aurkezpena izango da, koreografiaren oinarria edo. Eta oinarri horretarako, ba berdin eskatzen zaie, ekartzeko sortziko bat pentsatuta. Eta gainera idatziz ekartzen dute. Marrazkiekin eta bueno, simple batean ekartzen dute, ja, bakoitza berera pentsatuta. Heltzen direnean, egiten dutena da, korri birak ere erabiliz, batek egiten du bere sortzikoa, guztiek egin eta ondo garreneratuta daukatenean, bigarrenak bere sortzikoa egiten dio. Gero besteak, claro, modu horretan, batzutan, ez da gelditzen oso apropos, edo ez pauso batzuk igual ez dira inundo egokitzen eta aldatzea egokiagoa da. Orduan hor eskatzen zaiena da, egitea arkatzak erdira, baina zintzen moduta, ba, bakoitza eskatzen zaio proposamen bat egiteko daukaten hori hobera, hobetzeko. Orduan, batek egiten du proposamen bat, guztiek probatzen dute, eta probatu ostean adosten dute, bai horrela bai, horrela ez, hau bai, edo hau ez. Beste bate beste proposamen bat, beste bate beste bat, eta doaz, oinarrizko daukaten koreografia hori pixka bat eraldatzen. Saio horren amaieran, irudituko geldialdi batekin, musika, dauzkaten musika horietatik, bat, aukeratu beharra daukate, batzutan gero igual dauzkaten horietatik eta etortzen dira eta jo, beste gana jo horre horrez dagoena, bueno, vale, zuen neurtu, eta esaten zaizkizuen baldintza betetzen baditu, ba, hori hartuko dugu. Baina, beraien artean ez da bairatu behar dute eta adostu egin behar dute ze musika erabiliko dute. Eta ja, hurrengo saioa izaten da, pixka bat, zelan koreografia horretan baldintza batzuk esartzen zaizkien, no, bueno, baldintza horietara egokitzeko beste aldaketa aukera bat ematen zaie, arkatzak ez dira berriro aurrean egin aldezala eginez, prestak eta entzeluak egiten hasten dira, zer gero aurkeztu dimar dute gelaren aurrean, eta saioaren amaieran, esaten zaiena da, bueno, talde balirela, gelaren aurrean aurkezpen bat egin behar dutela, eta talde itxura emateko, ba, pentsatzeko eurak ia nola etorriko direna. Zeran, Europa pentsatu behar dugu? Bueno, ikusi zuen, talde itxura eman behar dugu zuen, ia zer buratzen zai zuen. Edo arropa, edo elementuak, edo zuek nahi edo zuena. Eta ja, urrengo saio izaten da aurkezpenak egiteko. Txandaka, talde guztiek, eure prestatu dutena, gelaren aurrean egiten dute. Grabatu egiten da, bakoitzak, ikusi dizala bideoan,
irakasleak dituen adierazleak, bai, erritmoa nola jarraitu duen, pausoa nola egin dituen, ia zeo jarri duen, berak ikusteko bideo horretan, eta galdetegi bat pasatzen zaie, bideo ikusi ondoren betetzeko. Eta benetan oso ondo funtzionatzen dugu gauza da, ze hausnartu egiten dute, eure zer egin duten, ikusi egiten dute, eta gero egolazioan, eure dut egolazioa be, itzakotzat hartzen da. Kogolazio horako be, txogoten die galdera batzuk, hau horren direio garatzeko asmoa badaukagu, baina, bueno. Eta urten lehenengoz, ibili gara apur bat ere behatzen, ba, errubrikak ezarri nahian eta errubriken erabilerarekin. Eta, bueno, aprobatzeko lan guztiago bukatu ondoren, erabili izan, erikeko eman ziguten bi lau errubrika, hori da, talde lanean bakoitza nola jarrun duen, egolatzeko errubrika. Orduan, kide bakoitzari eman zitzaion errubrika hori, eta bakoitzak egin zuen, beharnaketa. Eta hori ere oso positiboa izan zen, eure ze konstiente ziren, gero badago aukerako egolazioa egiteko behar. Baina lehenengo hori, ba, ikusi genuen berretzeguneko gure mintegian, ba, Milana Naranjon hitzaldi bat, eta berak esaten zuela hobeto zara abiatzea bakoitze lehenengo individualetik eta gero joan taldekora, eta orduan, ba, bueno, hortik abiatzea ikusi gendu aproposena, eta oso ondo ni gustatu zitzaidan emaitza. Eta gero hori, egolaketan, ba, talde lana berak, ba, duka, hor, bere lekua edo bere pisua. Bat ez du edo? Ez, gure dira maik. Ez dakit momentzen nahi bat zuen, edo, bueno. Zer galdera. Bai, bidoiak azalduko dizue, ba, plastikako interes.